Bai, azkenen, behaien pelotazoa diferentea izatea, ez? Azkenen, kontrako efektuekin etortzealako. Eta pelotazo okerra, o deitzei eguna, gehiago jo behar izatezulako zuk, ez? Gero aparte ere baita, behak sakatzea dikoaztenen ikusi jezatu ez, ununtza bizen. Eta aldoik baditu, ez? Gero, denan kontra jogatu barra da ondo irabazi nahi balima da. Atzo irabazi neuen ezker bati, eta berro ustilaren bigarrena iraztu gainez. Ondo sakatzea berri zen ikuste oso importante izango ala, restotan dare, ez eten pelota oso aurren uzten, eta gero nik nire aukerak aprotxitzen jakiteten. Ez dago problema igusta jokatuko, mano beti zato zaila edo lekutan izen dabe, aurten iska diferente hiru partidu eukitzean zea horrekin, baina garbi dago ez erritxean idean lehenengo unetik ondo hasi beharko dabela, eta entrenamentu batzuk inditxut, ez da erresa moldatzen, baina ez, joguak inetorko ez. Eiko gaztetatik, urte beten aldia eukitzea, behin ustez, hortxe juveniletatik aurrera odesente koinzidu ginuan, hor debuta aurreko urtetan alkarrekin edesente jokatuta, debuta batera, debut bueltan hor partidu batzuk bebai, asko koinzidu duguna, relazioa ona da, baina bakoitza bere etxea joko da, partidua nola oala irabaztera, eta bera txapeldun izan dakua, gauzak ondo izen dakixena, eta gauzak oso zail jarriko.